Eguerdion ikusentzuleok, hemen gara. Gizonezkoen estropadatzuei eskaintzeko pronto. Getariako 16. ikurrina dugu Amestoizari nagusia. 23. Euskolabe Liga honi dagokion 16. jardunaldia. Eta sailkapena gogoratu nola dugun. Atzo Ondarroan jokatutako estropadaren ostean, Oriok 176 puntu ditu eta 12 jardunaldi irabazita. Bigarren Zierbena 157rekin, bi garaipen eta Donostiarra hirugarren 153 eta garaipen bat. Laugarren tokian Urdaibai, Ohorezko txanda hori izango da. Bosgarren postutik 8garrenera ditugunak bigarren txandan. Hau da, Hondarribia, Getaria, Lekitzarra eta San Juan. Eta berehala hasiko den lehenengo txandan, sailkapeneko azken laurak. Ondarroa, Ares, Kaiku eta Cabo da Cruz. Cabo da Cruzek maila galdua du. Eta Kaiku playoffean arituko da hurrengo demoraldian ere onenekin jarraitu alizateko. Protagonisten hitzak orain. Esan nire muti, azte bukera honetan nola zelkapenan arabera da 2 egunetan kapaz gehan tanda irabazteko eta asmo horrekin etorri bakigu. Ez dala erresa egongo, baina bueno, demostratu dugu kapaz gehala eta gaurde lortze dugu. Eta kanpo hauetan datzo ondarunde, bueno, ikustean lan pixkat bazion, korrientak, nuntzila nahi bezala momentu askotan etzan soltatzen, eta arraunian ondo inbierreko tokik dia, eta gaur iritzei, gaurde pixkat trabeskako olatu honekin, uste moldatzen jakin behar deula. Ez, impotentzik ez, batez, inungo impotentzik ez. Azkenin, olako rival bat, olako fuerte bat eukitzie, zeure bertzitxo honena atatzi eskatzea izu, da nik uste danok horti guzuela, ez, geure bertzitxo honenan bile, bai, argarbi dago, danok ja kontxai betu jesola, baina, bueno, alde de reojo esatean betu berda, porque hemen egunetik egunea beste 3 estropa egatzea izan ditartien. Bueno, Donostiarrako horrekalaria eta ontziak aurkeztuko ditugu dida batean. Lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Ares, laugarrenetik Kaiku eta goazen Kaboko Galiziarrekin Ibon. Aldaketa gutxi, azken aldia, Mikel, aldaketa... Arraunari justuak inetortzen data, asko ezin egin. Cosme San Pedro, bueno, tost aldaketak ere gutxi, liga zieran eta dantza handia ibiltzen zuen. Patroia bat, eta gero Cosme San Pedro, estriborretik baborre eraman du, Mario Fajardo sartuta, hortxe ikusten dugu, estriborretik. Bigarren tostan, Galiziarrak, urte tristea, Kaborentzat, oso. Bueno, atzo itxura obesiagoa eman duten. Bai, azkeneko bi aste bukaretan. Horrek, nolabait, pelaburreko helburua jarrita, horrela egin ahal izango da azken bidai hori. Hobeto. Bueno, hemen ondarrutarrak. 6 aldaketa egin ditu, orantxe entzun berri dugu Iñaki Rasti, atzo asmatu eskero aldaketa egingo zituela, baborrean, ara Eki Gozategi bigarren tostan sartu da, Jon Aspiroz beti espaldatik ikusi dugu, gaur boskarren tostan, Zintea eta Guzti, Ikerri Untxarti eta espaldatik, eta estriborrean Endikarregi, Antonio Torres eta Jon Carrillo gerrian. Hirugarren kaletik Ares. Eta hemen, lau aldaketa, horrean Nogueraz eta Reborido sartu dira, aurrekalari aldaketa, Antonio Teijeiro gaur, eta Txandaka Fernandezekin, Alejandrorekin, eta estriborrean Lucas Otero sartu da. Eta laugarren kaletik Kaiku, gaur Jimeno berriz, eta zera, falta zaigu, Elortza? Bai, lanarekin edo Euskalotzek gora bera, gaur Mielgo sartu da, oiko tostan, horrean hirugarrenean, Zeregidio espaldan, eta estriborrean Fernandez, David Núñez eta Jon Intxaurti eta lanerako. Bueno, laguntziak epailen agindutara ditugu, semaforoa gorri, bai berdea! Hasi da lehenengo txanda. Eta askorik ez, baina ura zala eta Miguel zerbait mugitzen hasi da. Ura bultartua izango da, honezkero. Bai. Hoi minutu bai. Pasatxo. Bueno, emakumeen txandetan, lehenengoan, haizea, 4,9 km/h abiadurarekin izan dugu, eta 5,7 abiadurarekin bigarrengoan, oso apal. Orain ere ez du kolperik egin, Orainik ez. Ares eta Ondarroa, estropadaren buruan kokatu nahian. Eta zerkapen nagusiak adierazten duen bezala,
atzetik Kaiku eta Cabo da Cruz. Dagoeneko aukera gutxirekin San Juan da 8garrena, Ondarroak 3 estropadetan 11 puntu errekuperatu beharko lizkioke. Azken asteburuan Bermeo eta Porto Oso zaila da hori. Oso zaila da. Bueno, entzun dugu, Iñaki Errazki, aukera eman, arraunlari estropalari guztiei, pentsatzen dut urrengo astetan dagoeneko. Askok, entrenatzaile askok, orain hasten dira, kontxari begira, nolabait ere paea pasa, eta gehienez 14 kasu honetan mutilekin, geratzen blokea lantzen. Horatu horrengo asteburuan Galizia aldean direla estropadak, larun batean Bueun, hegoaldean, eta iparraldean igandekoa Aresen. Bide batez, gogoratu, Galizian oraindik estropada bat falta dela, eta txapela dela, jokatutako bat izan ezik beste denak irabazita. 10 jokatuta 9 irabazi ditu txapelak Juan Zunjunegi dute arraunlari oraindik eta prestatzaile, 109 puntu dituzte, tiran bigarren 187rekin, eta Meirari 5 puntuko tarte atera dio. Estropada bat falta da, gaur Moañan bertan jokatuko da gainera. Moañakoak dira, dakizuen ez biak, bai tiran eta baita Zamertolameu, Meira auzoko elkartea. Eta hori garbi dago. Eta Euskal Herrian ere, hemengo kae bat ligan, estropada bat falta da, bero handiaren atzeratu zena, gaur lauretan izango da Castron, baina gauzak oso garbi daude. Santurtzi txapeldun 150 punturekin, Arkotek 128, bigarren, bi horiek izango dira playoffean. Playoff batean izango ditugu postu baten bila, adibidez, Kaiku eta Santurtzi eta Kaiku, horrek suposatzen duen guztiarekin, Arkote ere, urte asko pasa ditu, azkenik goren mailan aritutzelako, ate joka, eta orain Gorka Etxeberriaren taldeak izango du horre aukera baita ere, eta zer esango dugu ba, Galiziako ordezkari buruz, ez direla asteburua pasatzera etorri. Txapelarekin argi, tiranek egin zamarra dauka, Bai, gaurko estropaden atarian, ondamendi bat, aleratzerik edo luke, bai. Miguel, ohar bat egin behar dut. Gaur, arratsaldeko lauretan estropada, horixe orduz celebrea, arratsaldeko lauretan, ez eguerdian, ez arratsaldean. Irudienez, goizean, bat zegoen submarinisten lehiaketa bat edo, eta aurrez antolatuta, eta kanpoko jendearekin eta bar, eta baina bai. Lauretan bazkaltzeko eta egun antolatzeko. Beroa ere bai. Keragarria? Bai. Jokatu edo ez jokatu, egon zen hori, klub guztiak elkartu eta bosketa egin zuten, batzuk defendatu zuten, eta gehiengoa izan zen, gizonezkoetan egin behartzela alderantziz eta ligakoa, bertan bera geratu da. Hor finalak gaur, atzo amaitutzat eman zen. Camargo eta Castro gaur. Bai, gainera berdinduta daude, 45 puntu ditu Camargok, eta atzo azkena izan zen Kastreinak ere bai, 45. Eta 10. Hondarribi da, 52rekin, hiru hauen artean dago 9. Deustu bukatu du 71rekin, orain arteko estropadetan. Hondarribia eta Camargo estropadaren atarian, gaurkoaren atarian playoffeko ontzia lirateke, eta Kastreina maila galduko luke. Baina gaur, Kastreina eta Camargoren arteko burruka hori, bietan azkarrena denak, aukera berri bat izango du playoffean. Bestea zuzenean joango da, KEB ligara. Aresek hemen, ontzi bateko errenta hartu du, Kaiku eta Ondarroaren aurretik, eta Cabo 5 da. Ea maniobran. Nabarmen aurretik arez. Gaur oso garrantzitsua da estropa nire urtez Kaikurentzat. Atzoko ondamendiaren ondoren. 4:57 Aresek. Kaikuk eta Ondarroak 4:49, Cabok 5-0 bat. Zenure atzo badakigu lehenbiziko kale hori zertzen. Bai. Gero, lehenbiziko txandan ez hainbeste, gero konturatu ginen, edo txandan jokoan zela, Kaiku girutzen zait autoestimari begira eta prestatzeko, playoffak eta bar, atzokoan lehenbailen ahazteko behar duela gaur estropa hon bat egin. Aresek Ondarroa eta Kaikuri 3 orain, bigarren luze honen hasieran, eta Cabo 5. Nolabait hemen bi egoera ezberdin daude, zulokoen artean, eta esan berri dugu.
goitik daudenak, lasai, 9. Ondarroa 74 punturekin eta Ares 10. 71ekin. Alde batetik bien arteko pike hori, ea zein 9. eta zein 10. baina hauek beste helburu batzu dituzte. Entrenatzaileak pentsa dezake, bueno, mutil hauek merezi dute aukera bat edo rotazioan sartu. Bueno, aprobetxatuko dut gaurko eguna eta Galiziako asteburu horretarako. Baina guztiek egingo dute test serio bat Kontxako sailkatze saioaren aurretik. Zalantzari gabe. Guztiek egingo dute hori. Hor entrenatzailea joango da, duen honenarekin eta ikustera, ea horrekin aurrera egingo duen sailkatze estropadan, edota beste zerbait bilatu behar duen, Ibon. Besteak beste, traineru hauen kabo kenduta eta Kaiku sartu egingo du zorroan. Kaiku, Ares edo Ondarroaren bertsiorik onena, aurten, 8 aurren artean, sartu delako inoiz, eta Kontxak bere aukerak ere ematen dituelako. Okerrezpanago Kaiku iaz izango zen, ez 2008an Kontxan zen, bueno, Koparen estropadan bere bertsiorik onena atera, sortea lagun ere izango zuen, eta barrura. Eta horrelakoak gertatu egiten dira. Bai. Aresek ia biontzi, Ondarroa eta Kaikuri, kabo 8. Atzo kabo etzen erori, bigarren luzearen ostean, aurreko estropadetan bai, ea gaurko honetan. Begira, non da bilen, Bai. 0 kalean, 0 minus batean ere, bai, oso urruti, oso kalez kanpo da bil. Arreturik nauka. Era bat asentatuta. Azkado eta bere arraunlaria. Gero ikusten ari gara, Mikel, bueno, aurten ni pozak zoratzen nago, palada kontagailuarekin. Ongi dabil, keragarria. Beti pasatzen diogu ITV-a, beti ongi funtzionatzen du, eta ikusten da. Lehenbiziko txandatik, 3. gora, erritmoak ere altuagoak direla. Eta han, arraunean ere luzeago hariko dira, bueno, esan nahi dut. Honenak, 3. txandakoak, erritmotan ere, orain abustu eran, erritmo altuxeagotan da ditza. Eso es, Maro. Dame un poquito más de amplitud. No te quedes cómodo. Ez mozteko alegia. Mueve, Barco. Ares ondo. Mueve, Barco. Urrengo asteburuan etxeko estropada ere badute. Oso demoraldi sendoa. Esperientziduna dira ia danak. Esan dugu, behin baino gehiagotan. Etorri ziren kuarrila veterano batekin. Maila galdu, baina kuarrila etzen sakabanatu. Elkarrekin jarraitu. Egundoko urtea egin dute eta itzuli dira ona. Galizian emandako maila hori birkonfirmatzera eta oso ondo da bilkuarela hau bere mailan noski, baina hori bai. Kuadrilla honek bere horretan ez ditu bi demoraldi baino gehiago egingo. Ez oso kuadrilla veteranoa delako. Bai. Baina oso egitasmo serioa igo dira beke Galiziako ligatik Euskola Bel ligara sendu. Ikasgaia ondo gaindituta eta esperientzia erabilita. Lehen ere bai, aurreko igualdian. Pausu guztiak egokiak izan dira. Eta gero herritarren babesa dute. Anarritzeko izaten da. Bai. Bueno, Boiron ere bai, Kabon, Bai, baina... Zemat jende mugitzen duten, eta... Altatutako herri batzu hor daude, eta hau horietako bada. Zeinen zabal datorren Kabo, Ares oso nabarmen aurretik, Kabo azkena da momentuz, baina bigarren posturako lehia hori txanda honetan zabali dago. Bueno, Teijeiro, bukera arte, jarraitu du arraunean. Maniobra egokia. Aresek 10-0 Uso emana jarri dio, Xanetek. Bigarren. Kaboko soziago gona, bira. 10 eta 15 Ondarroak, Kaikuk 10 eta 18 eta Kabok 10 eta 19. Hor da ba. Hor da. Gaurko honetan ere, Kabo da Cruz. Sale, con espalda, ahí va. Sale. Salta. Maniobra ostean,
Ez dira gauzak aldatu. Hor duzue, demora guztian GTS bidez lortzen dugun informazioa. Eta Ziabogan bezala, behar bada Kaikuk, Ziabogatik ona beste segundo bat galdu du. Orain funtsezko asteak datoz, denentzat, Kaikurentzat. Kontxa bai, playoffa ere bai, hile edo bizikoa, klub historiko bat, Santurtzi hor izango da, prestaketa aldetik eta barne kohesio aldetik hor elortegik orain du. Urrengo 10 egunak, Santurtzi beste mugimendu garrantzitsu bat ere egin du, ez? Entrenatzailearen kontratua beste 2 urterako luzatu dute. Alexander Estebanek jarraituko du hor. Zurrumurru asko zabaldua zegoen, eskaintza zirela, batera bazi joala eta bestera bazi joala. Hori ere egin dute Santurtziarrek eta ondo entrenatzailearekin konforme. Zu ere bai gurekin, firmatu hemen da 2 urte gehiago. Eta jarraipen eman, proiektuari. Igotzen badira edo igotzen espadira? Espadira ere, proiektu horrek badu zutabe nagusi bat. Hau da, nola uztartuta dauden veteranoak eta arrobiko gazteak. Eta horretan asmatu dute. Gero ikusiko dugu, horrek gaur fruitu ematen duen, edo beste demoraldi baten zain egon beharra duten, da bar. Baina lan hori oso aurreratua dute. Eta playoffari helduz, Mikel, txapela ikusteko amorratzen dago. Zuzuan ikusi, emaitzak jarraitu eta bar. Eta bereziki daukat gogoa, jakin da horren entrenatzaile zein da bilen. Klubak Zunzunegi joan ezkeroztik gora nola egin duen. Ez gizonezko entreniru bakarrik, ikusten da. Bataletan eta nola datorren gora. Bai, gainera badauka beste klubek ez duten gauza bat. Babesle nagusiko enpresa den burua arraunlaria da. Eta barruan joaten da. Bueno, hori ez da broma, Beste batzuk hortxe biltzen dira arrantzan. Kanpotik eta hemen eta han. Bertan barruan. Dirua jartzen duena ere, barruan. Pentsatu nahi dut merezi duelako, egongo dela barruan. Eta ez dirua jartzen duelako bakarrik, ez? Baina, bueno, hori ere berezitasun bada. Eta esan beharrik, ez? Joan Zunzunegi nolako entrenatzaile eta arraunlaria den, eta nolako ibilbidea, bai olimpiareran, eta munduko txapelketetan, eta Zierbana zelan egin zuen. Mailako kirolaria, eta ze ibilbidea bete duen, bai Zierbenan, eta aurrez Astileron, da Portugaleten, eta asko ibilitakoa dela, Kontxa irabazteko Sorian izan zen, Bai. Sorian horixe bada, Sorian. Segundo azpitik, Hondarribiarekin, azken txampartan. Bueno, Ares badoa, Ibon. Bai. Aresek Ziabogan Ondarruari 8 segundu luze, orain 12. Bai, aldaketa asko egin da, Ondarroa Kaiku ere bai, eta hori antzeman egiten du treneru batek. Eta aldaketak, bai ikusten ditugulako esate baterako, orain Ondarroari ginen ikusten, bueno, urte osoan, tosta horretan ikusi zitugun arraunlaria, esate baterako. Azpiroz boskarrenean ez du ikusi urte osoan. Eki Gozategi ere ez nik uste dut inakik, eritzi esan dion moduan, bueno, izan duela nola baita, tropa da. Ez oparitu, baina banatu, jokoa banatu. Kabo, Dui. Sufritzen, Kaikuren atzetik, baina ez erabat estropadatik kanpo. Aizerik ez da mugitu, Ez. Amarrera ez da iristen, 7-8 hortxe dugu, harri momentu. 10 kilometroko abiadura hartu ezin. Egurrezko arraunarekin, Horrein, Hor, pixuan diferentzia bada, pare bat kilo, 3 kilo izan dizke. Eta gaur egun entrenatzaileek hor gainera treniruaren brankaldean, arindu badaiteke, baina gero beste aurrek kalari batzuentzat, baldintza zinekoan hona izaten da, niri aurrean joatean nahi baldin baduzu, niri egurrezko arraunarekin, nire gustokoarekin, nire gustoko erremintarekin. 15 eta 20 Aresen demora. Azken maniobra egin dute Galiziarrek. Zetik, Ondarroa, ongi xanet, trabez jarri dio. Gainean du, Kaiku pare bat segundura. 15 eta 25 Ondarrutarrentzat.
Kaikuk 15 eta 38 eta Kabok 15 eta 42. Ea ba. Giroa aparta dago ba, arraunerako. Eta ez naiz ozberoari buruzari, Norronte pixkat ibiliko da, baina denbora pixka bat markatzeko ere bai. Bueno, Kaiku eta Kaboren artean 2 segundo bakarri daude, 2-3. Egia esan, Kabok azken estropada hauetan behin haien burua galduta ikusi dutenean, zailkapeneko zulotik ez zirela irtengo, egin dituzte 3-4 estropada txukunagoak edo duinagoak. Denboraldi osoan zehar, uda osoan ibili da iago dabila zerbaiten bila. Eta emaitzarik onenak edo txukunenak ari da lortzen, orain lortu duen ezurdura honekin alegia bera, estilo ranketik jarri, aldaketa batzuk egin zuen. Eta pentsatzen dut izango damurik ez, saiatu delako gogotik, pena hori, bukaera samarrean asmatu izanaren pena izango du. Ikuste gainera kuadrilla mugatu egia dela. B-ontzi bat ere badute, eta B-ontziko 3-4 hemen sartzeko modukoa seguru baietz, baina etorkizunari begira haientzat oso garrantzitsua da arrobiko horiekin jarraitzea, pentsatu hurrengo urtean, hemen beste arraunek arte batzutatik ekarri dituztenak eta ez direla izango, eta B-ontziko hoiek txertatu beharko dituztela. Handik tira beharko du. Bai. Delikatu beharko du leheneko ontzia. Hori da, klub bate maila galtzen duenean, hor sortzen den lehenengo arazo. Hori da. Begira aurrea dantzari, Giro hona bai, baina hau itxasoa da, Ondarroak 2-3 segundo errekuperatu dizkio, azken luze honetan Aresi. Eta hanka egin dio Kaikuri. Nora bidek. Eta Kaiko eta Kabo da Kruzen artean segundu bakarra dago une honetan. Metro desente falta, oraindik zazpireun da 10. Badirudi kaleari eusten ari dela, zertxo bet paborrera torrita. Nerea Perezen maniobra iritu zait azpimarragarria. Kaleari eutxi. Eta utzi ez arrauni etortzen. Horretaz aparte, kudeak eta psikologikoa ere oso ona. Funtsezkoa. Oso ona. Nola piztu dituen bere arraunlariak eta... Begira Kabo da Cruz. Berrogei paladan. Harrapatu du Kaiku. Berrogei paladan. Begira ze ezberdintasuna. Nola bueltatuko lirateke mutil hauek atxalde honetan ereste 6 ordu zerri 7 orduko bidaia, furgonetan sartu eta gaur Kaiku atzean utzita, edo gutxienez hortxe burrukan ibilita. Lortzen badute Kaiku gainditzea, alaia izango da eta dudarik gabe bidaia. Beste zera bat emango dio, beste grazio bat zalantzari gara. Respira, ahí va. ¡Rema! ¡Menos de 500! Bai, baina erritmoa sarrituta, Bai. Hoi paladatik joan deneko azken metrotan aguantatu behar dago eta ez dakil lortuko dute. Orain bai, denek sarritu dutuen nabarren. Bai, Kaikuk ere. Ondarrotarrak azken dutze ona egiten ari. Ondarroa bere batean, Bai. Enbeste aldaketa egin da, eta trenerua kakotxartean hankaz gora jarrita, bere batean. ¡Un minuto! ¡Ahora! ¡Sigue! ¡Pisa! ¡Sigue! ¡Ahí va! Itxasoaren sonura dirudi, Mikael, itxasoa bere ari dela, Arrira, nola Ares estropaderemoaren erdikaldetik, hor bigarren kalera hurbilduta eta hortxe dator Ondarroa baita ere. Bai, Kabo ere, bai, Kabo da Cruz ere. Ari da hurbiltzen eta Kabok zerbait nahi du, momentuz 3 segundoko errenta badu, Kaikuren aurretik. Hemen Ares azken txampan, bai Ares! 20 eta 36.
Hor da Ondarroaren azken alegina, hemen Antiguako ama, bai Ondarroa, azkenik Kabo hirugarren, bai Kabo da Cruz, eta orantxe, Kaiku Tarrak, bai Kaiku. Behin-behineko denborak 20 eta 36 arezek, Ondarroak 20 eta 49, Kabok 20 eta 53, Kaikuk 20 eta 58. Begira Kabokoen txikituta, hori esfortzu egin dutena, hemen Ondarrutarrak ere. Pero area handia eta egun exigentea. Iragarkiak Jaun Andreok, berehala bigarren txandan, Getaria lehen kaletik, Lekitzarra bigarren gotik, San Juan hirugarren gotik eta laugarren kaletik Hondarribia. Agurbero bat ikusentzuleok, hause duzu epaimaitik bidali diguten zailkapena. Lehen txandari dagokionez, Ares nagusi 20 eta 36, bigarren Ondarroa 20 eta 49, hirugarren Kabo 16 segundora, laugarren Kaiku 20. Aurrera, Eritz Hernández. Alaxe da, gurekin baitugu Aresko arraunlari eta kapitaina, Dani García. Dani, felicidades, parabéns. Muchas gracias. Lo necesitabais después del día complicado de ayer. Hoy una regata de principio a fin donde Ares ha dominado y donde habéis aumentado las ventajas progresivamente. Sí, todas estas últimas regatas estuvimos buscando cositas ya con cara a la concha y parece que hoy nos salió. Nos hacía falta porque claro, pruebas una cosa, pruebas otra y cuando no te sale pues empiezan las dudas, pero bueno, parece que hoy le encontramos un poquito el sitio al barco y ahí lo sufrimos. Respecto a la regata, hablábamos antes fuera de cámara. Aquí en las balizas finales, 0 de viento, no sé en las exteriores qué os habéis encontrado, si está duro, si el viento afecta, ¿cómo habéis remado? Pues el viento no existe, o sea, ni aquí en las balizas de tierra ni en las de fuera. Entra mar de lado, que es lo más incómodo de este campo, pero bueno, parece que supimos remarlo y a ver si ahora les levanta un poco el viento. Dani, concha, es decir, la palabra concha y a todos los remeros sale la sonrisa. La ilusión es intentar esa clasificatoria y estar en esos 2 fines de semana. Sí, por suerte en julio encaminamos la liga y desde el primer fin de semana de agosto ya todos estuvimos pensando en la concha. La concha y la regata de casa, que viene el domingo que viene. Eso es que también estaréis deseando de remar en frente de vuestra afición y que otros hagan el viaje que hacéis vosotros, que ya me has comentado que mañana a las 5:30 tienes que levantarte para trabajar. Sí, la verdad es que sí, y hace mucha ilusión, ¿sabes? Que todo este espectáculo que venga a nuestro pueblo, que también se lo merece el pueblo, que nos apoya todo el año. Muy bien, Dani, pues felicidades, parabéns por el regatón que acabáis de realizar y la semana que viene nos vemos en vuestras tierras. Muchas gracias, más para el fin de semana. Bueno, azkar egin beharko dute bidaia, Arraunlari askoren errealitatea da. Bostete herritan ez dakit, baina Bai. gehienena, guztionez lanera joan behar eta dantza. Bueno, guazen ba, lehen txandan, lehen kaletik, bigarren txandan, etxeko trainerua Getaria, Ibon. Azken ordura arte, zalantzak izan ditu. Bai, horixe aldaketa batzuk egin ditu, gaur ikusten duguna da. Anje Etxaniz, hirugarren tostan joan zela, aurrera eraman duela. Nikolas Rodríguez, aurrekalari, eta iruditu zait, Alkorta ere sartu duela. Laugarren gorez barkatu Iraola sartu du. Hori da, laugarren tosta, eta mantentzen du azken estropadetako apustua. Egitura mantendu du. Hori da, Anje Etxaniz eraman du. Eta Jokin Aizpuru bosgarrenera, hori da, Aimar Iraola jetxi du laugarrenera. Eta Niko Rodríguez aurrean. Osartzaldaik betikoa, betikoa. Bi aldaketa, hirugarren tostetan, eta beste bi espaldan. Betiko izenekin, honek garbi dauzka kontuak. Bueno, hirugarren kaletik, San Juan darra ditugu. Gaur nire kontutan barruan gaur. Hori da, Julen Larre espaldan, hauanketik eraritu da. Beste ohiko aldaketa bat, aurrekalari aldaketa. Etxabe ere bidali du. Mano Larregi aurrekalari. Mikel Etxabe espaldara eta estriborranketik Ander Makazaga. Imanol Muñoz ere sartu da estriborran. Hoi bezala errota martxan, Joseba Fernandez. Baina ez dakit tankera ona hartzen diot, Eskifaia
Mugimenduak egin ditu, eta hola ikusita, gero urak jarriko du bakoitza bere lekuan. Atzo baino kale hobea du. Hondarribia. Bueno, Hondarribia, noi baino aldaketa gehiago beste atzo, behontziko bi mutil aritu zirelako, gaur Baborrean Andoni Irazoki eta Peña Talkain sartu dira, estriborrean berriz, Meltxor Ramunarriz eta Aimar Kanpandegi. Eta utzi erdian, hortxe bi indartxu sartu ditu, eta, bueno, ari da, mugimendu hauek ez ditu hola kasualitatez egin Orbañan ozek. Hemen ere ikusten da hor badaudela bizkarrezur bat, oso gutxitan mugitzen duen. Atzeko Laurak, Ormazabal bera, Galde responda, aurrekalaria, Jon Olaizola oso seguru ari da, ziagoak eta ematen. Eta Arrobiko 10 lau. Arrobiko 10-ekin. Hor da xagua. Arrobiko 10, bederatzi San Juanek, Lekitxarrak bederatzi, eta Getariak 8. Aurrena pasa dituguten zerrendan. Bueno, semaforo horrendik keinukari dugu. Aizia geldik, Bai, bandera eta berdea, semaforoa. Beraz, martxan da txanda. Bizi, 54 baladatan, Sanjuan ikusi dugu, Hondarribiaren ze txampa, Getariare indartxu, apaigago Lekitxarrak. Pixka deneti du, txanda honek, boskarren Hondarribia, hor bera dago txanda honetan nolabait olear, gero sasoi bete-betean dagoen etxeko taldea, eta beste biontzi, Lekitxarra eta San Juan, atzo kalea tarteko San Juan behintzat, sentsazio honekin bukatu zuten biontzi. Lekitxarrari askotan gertatzen zaio. Irtera eman eta lehenbiziko referentzia, beraien kalterako izatea. Kalterako edo onatzetik geratzea. Aurreko txandan garen izandako Ares baino 2 segundo bizkorrago Getaria, eta bat azkarrago San Juan eta Hondarribia. Kaleen inguruan, gaur aizerik ez, itxasorik ez, baina korrontea dabil, eta niri horrelako baldintzetan lehorraldeko atzen gehiagik gustatzen. Beti garbiago izaten da, kanpo aldetik garbiago ditzen. Hor dira Getariara. Honek emango die, entzutea, eta goeneko minutu erdirako segundo bat San Juani bi Hondarribiari 3 Lekitxarrari, puntua. Ze energia transmititzen duen, harrigarri da. Laizter hasiko da gure zati ona. Alderantzizan keko hauek ikusita, patxara, kontrola transmititzen didate, ofizioa. Begira, Mikel, beste detalle bat. Lekitxarra eta Hondarribia nora joan diren, biak, elkar ongi ezagutzen duten bitalde. Zergatik joan da Lekitxarra kale bat Baborrera eta Hondarribia beste bat Baborrera, gero, hankanpo kaldean, txopa, ipurdia, popa eman, zerari, olatuari eta olatuak hartzeko. Ea ba, Getariaren entrenatzailea, hemen txentzuko dugu. Repetioziak gure kalian, ipiskat, Baborrea manda, oso ondo. Aurrena. Bai, aurrena, eta 3 segunduko errentarekin gainera. Ipiskat Baborrera zergatik, gero atzea emateko, eta kanpoko palizaldera, olatuak hartzen saiatzeko. Bai, irabazteko. Hori da. Ez da popareko olatua, ez da gutxia horik ere, baina olatu horrek treneroaren atzea altzatzen du eta puntu ematen dio, 2 paladatan, ontziari. Getariaren entrenatzailea, Jon Larrañaga entzun da, gogoratu ditut, Galizian estropa eremuari buruz eta egindako komentarioak apobrado karaminalen, batzuk harritu eta gallegoak gauzer, erne, horrek esaten duenarekin, erne, hau Euskal Herrian, nolabait belaunaldi berriko entrenatzaileen artean, puntakoena, eso pisu espezifiko hartzen ari dira. Eta hitzak ondo neurtzen dakiena gainera. Eta lana aparte egiten ari dena, ez aurten bakarrik, begira, Mikel. 3. minuturako, 3-4 segundo. Getariak, Hondarribia sailkapenean, 5 estropadaren faltan, 8 puntura dauka. Puntu asko dira, baina... Demoraldia egiten ari dira. Dudarik gabe. Ona.
Arraukera honek, goitik uste, ez du bat ere presarik transmititzen. Ontziak usten diolako, ontzia ongi jarria, arraunketak, eskifaiak ontziari ematen dio eta ontziak tripulazioari. Azkar doan sinale, oso azkar doan. Lainagaren lana nolabait frogatzen duen beste gai bat, ez? Neguan, genialdetik justutxo, atea jo, ekarri, Donostiarrak, hor titular izateko aukera eman gabe zituen batzuk ekarri, herrira, itxasoan trebatu, eta ontzia hemen ikusten dugu nola ari den. Misila bezala doa, kanpora. Hor ikusten Misila da, bezala, entenatzaileak nolako lana egin duen, baita mutilek ere. Hemen dut erdi, Rodríguez aurrekalari. Epa, gara itxarrekoa. Ongi, alare oso ongi, jokin, Rodríguez. Sartu eta atera, pita, batera. Oso trabez, San Juan eta Hondarribia ongi. 4:42 egin du Getariak, Hondarribia 4:48 San Juanek ere bai. Aresena txikitu dute, Lekitxarra 4:54, Lekitxarra ere, Ares baino 3 segundu bizkorrago. Ara, referentzia. Arrituta diferentziarekin nago. Lan ona bai. Lehen kabori ere funtzionatu dio kaleak. Bueno, jar gaitezen, pixkat Mikel. Bai. Testuan gu. Ezertxo ere kendu gabe noski, Ni esan eta esan ari naiz, hori alde batera utzita. Hauxe dela gaurkoz, sasoi punturik onenean dauen trenerua. Eta datorrenari begira, langa ez diotela goitik inon ikusten. Batik bat, olatu pixka bat baldin badago. Bai, baina gaurko giroarekin ere da. Kanpora nola joan diren, Estriborra, klaro. 7 segundo, luze bat egin eta bigarrengo hasi, eta 7 segundo Hondarribiari, San Juani 8, Lekitxarrari 15. Lekitxarra orain aurreko txandan gareli izandako Aresen denboratan. Hori arraulariak entzuten duenean. Bueno. Erki guazdi, segi. 36 palada. Inok ez dio, zer esaten, Jerarkia irabazi du, Treneru espaita ontzia eramatea bakarrik, Hala bakarrik! De puta madre, guau! Siga honekin! Bat haudek ekartzia esalupa! Ikusi nahi dut, barrura Getariak, kanpora bezala, progresio horretan jarraitzen duen abantailarekin. Ea bat zer dioen Jon Larrañagak. Gana irabazteko guan! Siga remonte! Haitu ya. Tunel ataka! Arnazarteko zan, hay que disfrutar. Vamos a machacar, pero disfrutando, Altza burua danak. Hau indazio. Bigarren ez azpi. Matxaka! Markatu berrik, Hemen maia markatu berrik ostitia. Atento estribor! Atento estribor! Arretuta nago, estropadak ari den egiten. Nola kudeatuko duen informazioa, noiz eman. Bigarren nahi behatzi, siga existiendo! Siga existitzen, goan! Hore! Gozatzeko esan die. Txas! Jaio esti nahi! Zabaldu! Zabaldu! Irudipena daukat, Mikel, estropada on bati jarraitzen datorrenak, hobetu egiten duela, hobetzen ari dela. Bederatzi segundo Hondarribiari. Bada zerbait, San Juani 11, Lekitxarrari 15. Estriborre, Josebak ere, estriborre eskatzen du. Txandako azkena Lekitxarra da, aurreko txandako garaia baino 2 segundo azkarrago. Matxaka! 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 Bigarren luzean ere, tartea gora. Hori ez da kaleren abagarrik. Begira, nola, bizkarra sartu eta nola ekartzen duten horraino, luze atzera. Hori egiteko, ontzia lantzatuta dagoelako, eta ontzia noski ongi orekatuta dagoelako, eta uzten duelako. Nabigatzen dotore. Hemen Lekitxarrak. Claro. Askotan joera, Hasieran galdu eta gero utzi. Eso es! Serio! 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 San Juan ere ari da, bere estropada egiten, maila honean.
Atzetik estropada dotorea doa. Hemen hanka getariak egin du. Lau traineruko errenta, bigarren tokian doan Hondarribiari. 35 pala terdian, Hondarribia eta San Juan segundo bateko tartean dira. Hemen getariarra. Hankalana nola ikusten den, Nola pelauna nola tolosten dituen, gorputz osoko lana, estropalariak nola gorputz oso aprobetxatzen duen, eta hor eramateko. Golpe batean. Bikain. Aitzekierik, ez da ikusten. Argi denbora, bederatzi minutu terdi oraintxe. Lan erditan zure txandako bigarrenari ia 15 segundo. Hori diferentziak dira. Bada gero, estropada amaieran, minutu erdira hurbildu daiteke, tarte hori. Arraun atera behar izan du. Kontuatu altzara, Mikel, arraun atera behar izan du. Estriborera zijoalako. Baina oso barrene dabil, aurrekalaria, oso. Bederatzi eta 46 getaria. Bete hortz. Alaxenago. Hondarribiak 10-0-0. San Juanek 10-0-1. Lekitxarrak 10-0-6. Aresek baino, segundo txobat gutxiago. Maniobra ostean, Getaria eta Hondarribiaren arteko tartea ez da aldatu, 14 segundo. Kontu oso azkar eta kontu azkar eta merkeak ez nezalearen agaterako ditut. Hondarribiari lan erditan 14. Jo, minutu erdi dela, ez ditzatek arritzekoa. Denbora horiek dira, eta bandera irabazteko denbora dira. Diferentzia hortxe porrokan egin. Kalea ere izango du, noski. Dena behar da. Baina, kabok ere estropadan egin du, lehen hortik. Cállate, Gómez, hostia! Ara. Berritxuari. Egurra. Hori ere zabaldatzen. Urtea joan eta urtea etorri, bakarre bat. Begira beste seinalia. Arraunek ia uerarik ez dute markatu ere egiten, markatzen dute zuritasuna, baina azkar doan seinale. Azaburu handi zuria ikusten direnean, argi. Tarte agora berriro, 16. Aizia sartzen ari duk. Hor kanpo kaldean izango da. Baibon sartu da dira mesedez, hemen hasierako balizetan bero izugarria baitu, ikusi daitezke banderak ere ez direla mugitu ere egiten, zirkinik ere segun guztian zehar, eta hala ikusi baduzu behintzat, ongi etorri izango da behintzat, hemen txalupan gauden ontzat. Freskatzeko aukera hon bat, izango ditxundik. Putzura saltu egin. Badira, hor hiru bat dela ontzi, kanpoko balizen inguruan, eta... Ez dut ikusten movimentu handirik, Ibon? Ez. Begira, orain bakoitza bere kaletik. Baita Hondarribia eta Lekitxarra. Lehenbiziko luzean ez bezala. Zer esan ez dakitela nago. Tarte agora dira, hori esan behar du. Ziabogan 14, orain 16-17 Hondarribiari. Gesto teknikoa, etzan eta ekarri. Gehiago eskatzen du gainera una zentzaien. Hori, aipatu dugun. Eta guak! Tas! Tas! Díganos ti llamaten! Sigue! Hogeita batzi paradan, Sigue! Añe beiza bukaera! Ella gatea! Atzetik Hondarribiak, oraintxe. Sinistekoa da, Nik esango dut, ez sinistekoa da. Hau, bete hort, denak esan ditut, berriro esango dut. Nik ez diotelako itik langari ikusten hori jo behar bada. Datorren ari begira. Azkar doalako ontzi hori. Lareu metro. Eta Lekitxarrak, lehenbiziko luzean galdu, eta orain ia, San Juanen abiadura bai, ia Hondarribiaren abiadura. Bai. Eta Aresekin konparaketa eginda, 5 bizkorrago doaz Lekitxarrak, lehen txandako garaila baino. Hemen bukaerak!
lehen aipatzen nuen gestu teknikoa. Goitik horrekin ondo ikusten da. Ez rebotatu izaten dute askoten patroia, ba horixe ari da ondo egiten. Etzan eta ekarri, arraunak atera eta orduan etorri. Larrañaga jauna entzun behar dugu berri. Gehiago nahi diat, Pixia gehiago. Minuto 13:30. Gehiago. Hori da. Claro. Oain bai azkar. Hori. Orain patroiak burua galdu gabe, orain eskatu behar du. Latigo atera eta kupidari gabe, Eman. Batzuk, behar dute, patroi batzuk mutilaren perfilaren arabera, arraunariaren perfilaren arabera, gehiago estutu, besteak lasaitu egin behar dira. Hori ere, ezagutu egin behar ditu. Jokeiek zaldia bezala estropalariak patroiak ezagutu behar ditu. Oazen Larrañagarekin berriz. Nikola Rodríguez, Jaguatik atea eta barroaino, Bi pala gorein jo, eta bi palakin gorein. Gehiago nahi diat. Eskatzen ari da, 14 eta 51, Getariaren denbora azken maniobra. Ba, 20 jeisteko bidean da, Zenbat, 14 eta 51, lehen etortzen 5-0-4, hortxe. Nik uste du baiet. Hondarribiak 15-0-8, 16 segundora. Hanka egin Hondarribiak, hirugarren luzean. San Juanek 15 eta 15, 23. Eta Lekitzarrak 15 eta 16, 25. Aresek 15 eta 20koa. Utzi digu. Lekitzarrak aurrere, atzetik aurrera beste borroka horretan. San Juanen atzetik zen 5 segundo. Harrapatu dute, maniobra ostean parean dira. Eta Hondarribia, San Juan eta Lekitzarra manejatuz. Eta atzekoa Ares 8 segundora. Anak ari dira estutzen orain hor. Hondarribiak ere bai, pausua eman du. Naiz eta Getariaren errenta harrigarria iruditzen zaigun. Orain, zorakeria handi litzateke pentsatzea. Getariak bandera irabazi dezakeela. Haize pixka bat aterako hori bai, eta bar. Diferentzitan beharko luke, amarren bat segundo. Asko da, Orain Hondarribia iruditzen zait. Egira, Hondarribiak. Bai. Orain, bigarren erdian hobeto hori dela lehen bizikoan baino. Kalea, laugarrena ez dut guztuko, nik gaur. 20 segundo. Getariak Hondarribiari 20 segundo. Datua bere horretan oso adierazgarria da. Keragarria? Nik uste du gainera kaleari eutxiko diola, unesek. Begira, aurrea, koazta hori, garbi. Txasua nola, uskatzen duen. Zan ezagun Jon Larrañagak bere arraunlari ibilbidean oso goi mailako maisuak ere izan ditula, alde batetik Korta, Orbaina Nosbera, Lucia ere bai. Bai. Haze izenak, Bai. Bazen, Larrañagarekin. Oazen palerrika bat. Velocidad espalda. Mezuak oso zehatzak. Bai. Argi dauka, zer esan nahi. Oso argi, zer adierazi une bakoitzen. Herritarik eta lakorik ez da. Pein, Mikel, orain erritmo altxatzeko eskatzen die, moztu daiteke arraunketa, baina beti bukerarik endu gabe. San Juan ari da pixka bat erortzen, Lekitzarrak ies egin dio. Eta aldameneko kaleti doaz, Lekitzarrak bigarrenetik, San Juan hirugarrengotik. Erritmo sarritzen dagoeneko, Getari 38 palan, Hondarribia ere bai. Getariaren depositoan bazegoen erregaia, Azken luzera heldu dira eta diferentzia Hondarribiari ziabogan 16 orain 23. Lehen ere etortzerakoan egurtu egin dituzte aurkaria. Eta iruditzen zait, hirugarren txandarako bidea erakusten ari dela unaxe, alegia, nola bidekin eta gauzekin. ¡Equipo! ¡No le dimos! ¡Hoy le vamos a dar! ¡Vale, 2 minutos! ¡Ahí va! Xili geratu gara, erakostaldiarekin. Lekitzarra 4 segundo rekuperatu dizkio Hondarribiari,
Lekitxarra hau ere airean, lehenbiziko lutzean atzetik geratu. Segundo jandizki. Baina begira zen horabide dakarren, Lekitxarrak. Bai. Estriborrera bezala, estriborrera bezala. Bai. Getariarren lana ikusita. Bai. Pare. Begira zer egin duen. 3 segundora, Bai. Orain Hondarribia baino, azkarrago dator, Lekitxarra. Norabidearekin asmatuta esango nuke, Bai. Aizerik ez da bil, begira. Ez. Kilometro duko, bat eta bakarra. Azken txampa mereala, hor da Getaria. Hondarribia 42 paladatan, orain Getaria 40 paladatan. Hemen dena ematen. Horrolatua, Getariak. Hor dator ba Getaria. 25 segundo, bigarren tokian doan Hondarribien. Hogeiti bere izango da, ez da? Erakustaldia. Bai. Erakustaldi galantza Getariarrek aurko honetan eman dutena. Eta Langak goian jarriko du banderarak. Bai. Hor da Getaria. Chapo. Bai Getaria. Emeretzi eta 51. Estropada onari hobea eranzten diote. Karagarria. Gaurkoa karagarria izan da. Hondarribia bigarren. Bizi. Bai Hondarribia. 35. Bai Lekitxarra. 20. San Juanek, bigarren erdian asko zefetu San Juanek. Bai San Juan. 21. 5 segundo atera dizkio, lehen txandako irabazle izan den Aresi. Getaria da referentzia. 19 eta 51. Iragarkien ostean horrezko txandan, Bermeo lehen kaletik, Donostiarra bigarrengotik, Orillo lidera 3. eta 4. Zierbena. Eguerdion ikusentzuleok, Getariatik zuzenean, Euskal Telebista, Getariatik mundura, Juan Sebastián Elkano bezala, Getariak 19 eta 50, erakustaldi handia eman du. Hondarribiari 24 segundo, Lekitxarrari 29, San Juani 45 Ares, gero Ondarroa, Cabo da Cruz eta Kaiku. Zurea da hitza eritz. Mikel, aipatu duzu Juan Sebastián Elkano, arraunlari hauekin ikuste bere helburuak azkarrago lortuko zituela, Gaizka Gorostiaga, sorionak, haze egurrean zabiltzaten, erakustalditira zabiltzaten. Eskerrik asko, egia esan bai oso gustora, erakustaldiak hitza handiak izango ja, baina gure mailan oso goia bai. Zuen entrenatzaile entzun dugu, hemen dator Jon gainera, disfrutatu dezatela arraunlariek esate zion Unaxi, baina matxaka. Ez duzu erritmoa jeitsi, segunduak progresiboki zuen aldekoak izan dira, azkenean 24, ia 25, okerrezpanabil. Zenbaki handiak dira, Gaizka? Bai, gaina ikusita urte osoan ze bilakaera eukideon. Ibili geha uztaia hasiera erdi partea, Hondarribia aurreneko luzia heldu ezinikan, eta junit ez zitzaigun. Gero behaiek orezko txandara jo zianean Bermeore etortezan gure txandara eta oandik eta gehiago kostatzen zitzaigun heltzia aurreneko largo horietan. Eta guain bai ikuste dugu, heltzeko gai gehala, eta nik uste horrek konfiantza handia ematen digula aurrengo minututako. Ze, heltzeko gai geha behaiei, gainea, igual gure arraunketatik atea gabe. Gaur pixat esepzio bat izan da, gaur etxian urduritasunak eta bai pixat atera gaitu igual, pixat presipitatuta jute horta. Baina ondore etorri zaigu igual, ze estropa puskatu dura irutze zait eta bigarrengo erdirako patxada hori eman digu, behintzat alde hori ikusita, errexo hartu dugu gure lana egitea juteko bide hori, eta oso estropa borobila izan da. Gaizka, hobetzerik alda? Badakigu ze urteko zen momentutan gauden, badakigu data garrantzitsuak datozela, hau hobetzerik aldu esperantzak? Bai, nik oso garbi dakat baietz, Jonek ere oso garbi dakat baietz. Hemen barruan batzuk igual ez du sinistuko, hau baino azkarro izan gaitezkenik, baina badakit baietz, oa indikan temporada bukatzeko beste hilabete falta da,
Jone badaki zertan landu berdeun, zertan hobetu berdeun hau gainek eta azkarro juteko. Eta nik garbi dakat baietz. Eta atzo Ibonei entzute genioan, igual ez dakila esperantza honen tetxuan ondo hon. Eta guk ere ez dakigula iruditzen zait. Eta lania jarraitu berdeula, gainek azkarrago izan gaitezkelako. Bueno, gu prest, esperantza honen orgoiko helburuak eta tetxo hori ikusteko, ea zer gertatzen urrengo estropadetan, momentuz gaizka, disfrutatu ederregin duzu gaurkoan etxean eta. Eskerrik asko. Bueno, lehenengoa ikusi egin behar da, non amaitzen duen gaurko sailkapenari dagokionez etxeko traineruak. Ez du dezertxo ere baztertzen nik. Ez. Hiru horrenekotan sartzen ditut. Bueno, lana egina dago. Guazen orain aurrezko txandakoak aurkeztera. Lehen kaletik Bermeurdeibai, Gondra, Arrobiko patroia, txopa. Pasaden igandean, zarautzen bezalaxe horretaz gain gaur Alberto Bidal sartu du Jon Salzamendik, Baborrean Kaion Perez Portuguez, irukoari eutzita atzean. Estriborrean David Duran, bigarren tostan, eta Iglesias, Saianz eta Gentza Zubiri, aurrera aldea, Brankaldera, tosta bat eramandu. Guazen orain Donostiararekin, Igor Makazagaren ontzian besteak beste, gaur barrura, Iker Eizmendi, hori da, Arrobitik ateratako. Hori da, bosgarren tostan, eta Niko Repeto ere bai, hirugarrenean, Leibar ekarri du, laugarren tostara. Eta Loiarte. Bai, Loiarte bosgarrenera eraman, Leibar laugarrengoan ez dut gogoan, sekula aritu denik, eta Jaime Lara ere, hirugarrenean, Ababorrean. Bueno, guazen Zabala jaunaren kuadrilarekin. Bueno, nolabait ere pasaden aste arteko ezurdurari heldu egin dio, alegia Baborrean Aldai hanketi jarrita Zabala eta nolabait ere indartsuak zer egin da, Ibai Lizarralde gaur espaldan eta Estriborrean Iker Zinkunegi barka espaldatik. Zera ere, Arizti ere gaur barruan da jozera. Eta hemen Zierbena, eta Zierbenan digarri ditu zait, falta den Ibañez tokian Marcos González kokatu duela. Estriborretik atzo hirugarren tostan aritu zen González, gaur Riba sartu du, beste askotan bezala hirugarrenean, eta aurrekalari aldaketa. Beraz, Dani Perezek ikutu pare bat baino ez, zerari ontziari. Orain zaindu beharreko beste elementua, haizea, Ea ba, bandera txuria goian, diskoa gorri, bai, berdea! Olentxe. Hasi da ba. Horrezko txanda, zaindu beharreko referentzia oso garbi izango dute. Garroi tamasei palada. 2, 3, 4, 5. Haze txampa, Garroi eta ospalatik gora orain dintenak. Bueno, pare-parean ditugu, Gero, Miguel, erdia pasa eta marea bizitan ere bagabiltza, hemen guk itxasoari begira eta dena berdin ikusten dugu, baina azpikoak ere zer esan handia izango. Berriro izango du, bandera irabazteko, momentuz, Getaria ez dudala baztertzen. Diferentziak eta gauzak egin. Bueno, lehenengo datua da. Aurrenengo minutuan, Getariaren kaletik ari den Bermeori, segundo bat atera diola. Coge un poquito más de agua atrás, proa. ¡Ay, Hemendik berrogei palada, Berrogei palada inguruan, Urdai bai ere bai, hogeita behatzi palada. Bernardez eta Kaion. Bai, Bernardez egin jarraitzen du. Azken estropadaetan, gizon honen aldeko apustua egin du entrenatzailea, Salzamendik eta Calleja espaldatik. Ari da lanean. Bueno, Orio eta Zierbena. Estropadaren buruan. Eta orain Oriok, branka aurretik sartu nahi. Eta nola da Orio Getariarekin konparatuta? Parean. Parean. Ia bigarren minutura goaz. Eta Getariaren krono hori berdintzen ari da Orio. Gainera Getariak estropada homogeneoa egin ditu. Ez da inungo estropadaren inungo momentuan jetxi. ¡Dale, Calma! ¡Va! ¡Bien! Bermeok 3 segundoko galera du. Bagoitza bere kaletik. ¡Taki atrás! ¡Taki atrás! Iziak takateko bat gora. ¡Lanza! ¡Lanza!
Zakateko txikia, Bai, baina... Gutxi mugitzen baina Getariaren txandan... 3,3 izan da, bataz besteko. Bai, 1 kilometro orduko markatzen zuen, horrelaxe, 1 kilometro orduko. Horan, 5, 6, 7... Erne, egongo da, jendea, Orio bezala Getaria. 3. minutura goaz, Getaria, Orio eta Zierbena baino bat bizkorra. 3 minutuko lanean, konparaketa hortxe duzue. Lauki horretan sartuta. Kontra gaztearen txat beste aukera. Ari da, Ari da. Baserritarra bezala ereintzen, ari da, saltzamendu. Etxekoekin eta bar. Begira Zierbenak orain, hankanpoko aldean. Bueno, Zierbena eusten. Zierbenak falta duena da, lau luzetan eustea, hori eusten dio, luze bat eta erdi, bi. Ero Oriok, gauza hon asko, erakutsi ditu horten aldaketa hori ere bai, plus hori ere bai. Bigarren segundua, Getariak. Eta Zierbenak. Zierbena Getariaren denboratan. Oraintxe bertan, Getariak segundu bateko errenta. Zierbenari hori bi, Donostiarrari 4, txandakide izan duen Hondarribiari 5, eta bida batean dugu estropadako 4. minutua. Emozioa izango dugu hor, Mikel. Tankera hartzen diot, bukera arte. Nik gaina badute barne iruipena, Getariaren bigarren luzea, ikaragarri izan da hori. Hori lanpoa izango zen. Izugarrizko luzea. Arraia saltoka lanpoa iribitu zen. Getariarrena. Hono itxasoa biziri dago, horrein di, Mikel. Zorionez. Gizakion erasoari usten bai. Bueno, argi ba, hortxe balizan. Lazkano, preparatzeka gindu eman dio. Alatzulosi, altxerrire pronto. Maniobra aurretik, Getariak Zierbenari 1, hori 2. Trabesten denean. 4 eta 42 markatu du Getariak, Zierbenak 4 eta 43, Oriok 4 eta 44, 4 eta 46 Donostiarrak, Bermeok 4 eta 48, Hondarribiaren denbora Bermeoren. Maniobra ostean, Zierbenak hori 1. Eta Zierbena Getariaren denborata. Ikusi duguna ataloa izango zen, Mikel. Saltoka. Jargi arraia. Ea ba. Donostiarra eta Bermeorentzat momentu garrantzitsua da hau. Horre soka eteteko zorian da. Bai. Getariak Zierbenari 1, hori 2. Orain, 5 minutuko lana eginda. Zenen, batez ere, zenen larruan jartzen ari zen. Hemen, Getariko zaleen, larruan etxean, hortxe, telebizari begira ikusirik, Zierbenari 1, oraintxe Zierbenak eta Orio segundu bat jan diote Getaria. Bai. Hau biritzen eta bukera arte horrela izango dela, Ikaragarria. Gautxiko aldio Zierbenak. Hori da galdera, Bueno, ordoa. Oriok aldaketa eginda, Oriok gaur 6 arrobiko. Uste dut, ez dakit atera duen 6korik, Ikarzabalak aurten, 5 gehienetan, ja beti. 6korik ez dakit, baduen gaur 6 arrobiko. Lau Lizarraldetar, Zilkunegi eta alde. Begira Donostiarra nola joan den, Estriborrera joan da nabarmen. Zierbana eta Orio, Getaria baino bizkorrago lehenengo aldiz, segundo bat bizkorrago. Estropada aurrera doa, Eta Donostiarra eta Bermeore bere batean eusten, 7. minutura bagoaz. Orain Getaria, hortxe parean edo gehien segundo bat atzetik. Gaur ere ez du, egun txarra Orio probatzeko, kontrarioak bazar guztietatik ez dutzen. Ataka ez duenetatik aterako alda, gaurkoan. Bueno, rotazio batzuk egin ditu, gainera, Iker Zabala. Gira, espaldatik Eibai Lizarralde eta Iker Zinkunegi. Orio eta Zierbena orain Getaria baino bat bizkorrago.
Bermeo 6 legoke Donostiarrarekin batera. Aldai martxe lanketik gaur, Atzo espaldatik aritu ondoren. Karbaile da, Euskarren tortan. Ia azte buruero, estropa dago. Bai. Eskolira posi dago. Hori eta Zierbena parean eta Getariak segundu bat gehiago. 8. minutura hurbiltzen. Bueno, Zierbena ongi, Arraunean eta luze begira. Erritmoan zoratu gabe, 38, 37 pipaladan. Bermeo orain Donostiarraren aurretik segundu bat hartu du Salzamendiren kuadrilak. Erreferentzien jabe dira ohorezko txandako hauek eta Getaria hortxe, ez dutela urruti lagatzeko moduri. Bi hauentzat kontraria momentuz aldamenean dago. Hori da. Segi. Eta gero bukaeran sarretuko dute. Bukaeran begira Zierbenarentzat une gozoa berriro ere. Bai, segundutxo bat hori. Kokatzen ere bai orain balizarako. Bai. Bermeo eusten, lehenbiziko kale horretatik, Gaur lehenbiziko kalea ongi aria funtzionatzen. Atzo ez bezala ondarroan. Bermeo galdu duena lehenengo luzean galdu du. Orain, bai. Honetan ez. Azkar ari dira etortzen, egia esan hortik, baina Donostiarrari aurre hartzen. Zierbena eta Orio, une honetan parean dira. Getariare bai, haiekin berdinduta legoke. Bermeo laura, Nola bukatuko te da, gaurkoko izau, Bueno, lan erditan Getariak 9 eta 56koa utzi digu, 9 eta 56. Zierbena eta Orio parean. Palazuelos eta Altxerriri. Getariak 9 eta 56. Hortxe, elkarren gainean. Zierbenak segundo lehenago sartzen. Ateratzen. 55 Zierbenari eta Oriori. Segundo bat gutxiago Getariak baino. Bermeori 9 eta 50, Donostiarrari 9 eta 53. 6. Hondarribia litzateke 10-0-0ko demorarekin. Maniobra ostean, Zierbena eta Getaria parean eta Orio segundu bat atzetik. Bermeo bostera. Orain batez ere ikus da. Bat, aiziak txarra egingo duen. Zierbenak eutxiko ote dion, eta bestetik, niretzat, gako hone baldin bada nabarmenena, Oriok erakutsi du, boiron izan zen, zarautzen ere bai, aldaketa. Azken luzea. 6. martxan sartzeko abildadea erakutsi du. Gaur izango aldu, abildade hori. Bueno. Largo, esto es bueno. Zierbenak Oriori bat, eta Zierbenak Getariaren denboratan. Eta argi Bermeo oso hurbil, 4 segundora. Eta Bermeo Getariak izan duen kalea du, lehenengo. Etorri ari dira egiten batez ere, oso azkar kale hortatik. Tropa da zoragarria. Hau ikuskizuna Jaun Andre. Ez da presari ikusten hor, Gira. Hiru hautagai garbi banderaren leian eta Bermeo azken hitza esan gabe oraindik. Zer esan duen, Zierbena Getariaren denboratan, Orio segundu batera. Bermeo bostera. Urrutiago Donostiarrak 10. Atlas! Machacón Karma, sigue! Esto va hor, veña! Ez genuen, espero, Ibon, horrelako oreka, lehia honetan. Zer esan ez dakit dala, ara 2 segundo Zierbenak Oriori, Zierbenak eta Getariak. Parada! Que no entre nervios, rema sitio! Behin eta berri hori esaten, Gogoan alduzutan Iperezek hori da. Arraunketaz kanpo eta galduten izuzirela eta abar. Ez gara gai estropada oso bat egiteko gure maila honenean. Escucharme, no subir, desarrolla para atrás. Ez igotzeko, Desarrolla, dobla y desarrolla. Guarda el cacas. Hay que acabar.
Zierbena eta Getaria. Zierbena txanda honetan, Getaria bigarren txandan, aurretik, eta Orio 2 segundora. Bermeo 6ra. 12 Donostiarra. Harrigarria. Aizea bere horretan, txanda batetik bestera. Kolpe harrigarririk ez du egin. Ez, kolpe handirik ez. Orain Bermeo ere, joera da, gehiago kostatzen zaiola, kanpora joatea, etortzea baino. Bai. Listo, batu hau. Se quedan ahora. Se quedan. Dale. Va. Va. Segundo bakar batera da Orio. Mikel, eta orain arraunlariaren larruan jarri eta 13. minutura eta eman. Eta kostaura begiratuta antxe. Kontrarioa, La Paz horria bezala exe. Eta segi egin behar, Destinu Petrala. Hor, Getariaren traineruan Emiliari nahi zuti jarrita. No te daude, hemen daude Hondarribi, Lekitzarra, bueno. Zierbenak hori 2 eta Zierbenaren denboratan ibili da Getaria, aurreko txandako garailea. 14. minutura goaz. Getariak 14 eta 51 kronoa utzi digu azken ziabogan. Aurrera, Mikel. Bai, Martxel. Aupa Andrés, campeón. Sigue. 2 segundo, Bai. Zierbenako baborrek Orio ederk ikusiko dute hor, ia treneru bat atzetik. Zierbenak gauza hon bat egin du, iadani. Aurreko estropadeta baino luze bat gehiago egin du Orioren aurretik. Aurretik ibili denean, 3. luzerako Orio hortxe jarri da. Baina gaur beste egunetan ikusi zaion presa punturik ez zaion amaitu. Ez, hori da. Zierbenak segundo bat orain Getariari eta Oriori. Segundo batean 3 ontzi. Bermeori 8. Donostiarrari 16. Zer ikusi behar dugu? Palazuelos. 14 eta 51 Getariaren denbora azken maniobra. Ja, sartzen nabarmen aurretik. 14 eta 50, bat gutxiago Zierbenak eta Oriok Getariaren denbora. 14 eta 51. Bermeok 14 eta 58. Hondarribiari 10 segundo, Bermeo aurretik doazen horiekin 8 segundo galduta doa. Maniobra ostean Zierbenak Oriori 2 eta Zierbenak Getariaren denboratan. Getaria etorri oso bizkor etorri da, Bai bigarren utzean eta baita laugarren guanen. Acaba. 3 ontzi, 15. minutuan banderaren lehian. Ea orain, begira, izeak bera, begira. Kilometro duko bat eta bakarra. Ai, Getariarra kokatu ditugu hortxe dira. Zer esango dugu, 6. kaletik estropada jarraitzen. Xavier Goikoetxea presidente ikusiko nuke guztela. Zierbenak Oriori 2, aurreko txandan aritu den Getariari 1. Zierbena estutzen ari da, Oriori lehenengo aldiz 3. Ontzi, bete-betea, ontzi bat Zierbenak Oriori orain. Begira, Orio dagoeneko sarrituta, Bai. Eta pixkat, moztuta ere bai, begira, berroi paladan, orantxe. Zierbena aurrena, Getaria 2 segundora, Orio 3. A 5 de Orio remontando. En 2. Gero Bermeo. Zari da zuri kolore hartzen. Zierbenarena. Bueno, ze falta da ba. 16 eta erdi orantxe. 3 minutu. Bai, oandi lana bada. 4. segundoa, Zierbenak Getariari 2, Oriori 4. 4 detrás, 4 delante. Begira Galipoa. Eta 3, 38 paladan. Gánale palanca proa. 1, 2, ahora. Oain badirudi Zierbenakoen buruan dagoena gaur edo inoiz ez. Garaipena gaur edo inoiz ez. 2 baditu aurtengo ligan, 2 segundo Getariari, Oriori 3, eta hor Getariarrak. Getariarrak hor zuen lehiatilean kokatuta hor dituzu. Bukaera ona egin dute, erritmo ongi sarritu dute. Gaina Zierbena 2 bizkorrago. Orioren aurretik Getaria. Ez da bat ere horre antxietateri ikusten. Bukaerari ez dio kendu.
Eta Bermeo bere batean estropada ona osatzen gaur, Ontzi oso bat atera dio, Zierbenak hori. Getaria batera, Bai. Bira ere ibili da. Batera, Orio Laura. Argi. Aurkari zorrotzena aurreko txandan du Getari. Argi. Zierbenak, barka. Getaria segundu bakar batera dago, datu dana gurutzatuta. Orio Laura, Bermeo bederatzira. Atzetik Donostiarra. De aquí a Boya, hay que vaciarse con toda. Una delante de Getaria, doblen dos. Una. Egoeraz jabetuta guztiz eta eskatzen eta... Baina igotzen, bukarari kendu gabe bandera nahi badu, Orain begira pello bera hasi dira, oraintxe joaldia, Bai, begira, oraintxe, joaldia. Sakatu dio, sakatu. Bermeo Orioren gainera. Hori bost. Bai, eta Bermeo Orioren gainera. Zierbena Getariari bat, Hori bost, Bermeo sortzira da. Siga estribos, siga estribos. Meretzi eta 50. Dale, cambia. Ez dakit pase gertatu behar duen. Erne Getariarrak, Zierbena eta Getariaren artean segundo bakar bat, Orio bostera. Baten du gaurko bandera. Marroiren batentzat. Marroiren batentzat dala. Elastiko marroiren batentzat. Bai. Begira, hemendik gonbita, oraintxe minutua falta du. Konta ezatela, 50 bat paladan sartu behar du. Orio zeira, Getaria bira. Zierbenaren kotizazioa gora doa gaur hemen Getarian. Zierbenak txandakidei egurra hori 6. Eta atzetik, Berme hori 8, Donostiarrari 23. Erne, Orio eta Bermeoren artean, Bermeo oso bizko. Getariari bi orain, Getariari bi. Iru. Getariari iru lehenengo aldiz, hori 6. Bermeo bederatzira. Zierbena banderaren bila. Zierbena garaipen bila doa Jaun Andreok. Getaria 2 segundora, Orio 6ra. Badoaz Galipoak. Galipoek liga honetako 3. garaipena nahi dute. 10 segundo. Zierbena Jaun Andreok, Zierbenaren zat bandera, bai Zierbena, 19 eta 58. Orain dator Orio, bai Orio. Orio, 3. 19 eta 54, Bermeok 19 eta 56. Eta Donostiarra falta zaigu, Donostiarra datorremen, azken txampan. Hor da, torrekua bigarrena. Ondarribiko 35 zuen. Bai, Donostiarra 5. 24. Segundu bat, atera dio Ondarribiari. Zierbenarentzat bandera, begira Getariarren zera eta entrenatzailea txaloka, bere ontzitik, Bestalde, banderarik ez, bigarren postua bai etxean, baina nolako estropada, nolako bultzada, nolako energia hartu duten gaur Getariarrek eta zer esanik ez Zierbenak. Zierbenak 3. garaipena du denboraldi honetan eta aizu, Ibon, Orioren nagusitasuna ikusita, hau ederra da, bizarri bada, datorrenari begira, liga amaierari begira, kontxaren atarian, Zierbenaren piztualdia, Getariaren estropada handia, hemen Oriotarra. Bai Bermeon, Bermeok ere berea egindu, oiti bera jetxita. Hor da Getariaren posa. Tentu handiz ibili da, Getariaren presidentea bere mutile informazio eman aurretik. 19 eta 58 Zierbena, Getaria 2. 19 eta 50. Bai, Getariarrentzat 2. postu hau garaipen bat bezala da. Zierbenaren garaipena, klubak behartzuen, oraintxe ikusten ari naiz atzoko estropadaren ostean presidente jaunaren aurpegia etxipena jota zijoan, Ondo ari gara estropada txukunak egiten, baina Orio beti aurretik. Beti aurretik, gaur ondoko kaletik. 3. garaipena lortu du Zierbenak eta bestalde, marka bila duen erronka horretan, Oriorentzat, hau ere, nolabait Iker Zabalak ikus dezan langan on dagoen, Hemen estutzen ari dira, Getariak egundoko aurrera pauso eman du, eta Zierbena hor dago. Aurrera eritz!
Gurekin baitugu Aitor Lazkano, Galipuen patroia, zorionak Aitor. Apa, eskerrik asko. ¿Cómo los has apretado, Yo también, ¿sabes? Ya tocaba, joder, Calipio. ¿Es diferente presionar cuando la referencia no está en tu tanda o con este Orio es fácil achuchar a los chavales? No, la verdad que nosotros vamos siempre a lo que hay en nuestra tanda, a hacer nuestro trabajo, aunque no sea así, por ejemplo, nos van ganando en nuestra tanda, a hacer lo máximo nuestro y luego ya veremos con los rivales, si son mejores aplaudirles y si lo hemos hecho mal, pues corregir. Y hasta ahora creo que llevamos ya 4 regatas que estamos siendo más regulares y haciéndolas un poco más completas, que igual hemos tenido unos pequeños fallos, maniobras y hemos perdido bastantes segundos ahí que nos hubiesen dado para pelear y bueno, hoy yo creo que hemos hecho un trabajo bastante completo. Cuando hemos hablado con vuestro entrenador siempre decía que ya sabía que tenía una cuadrilla de corazón caliente, pero que le fallaba un poquito la cabeza fría, el mantener esa cabeza fría. ¿Hoy lo habéis conseguido? Sí, hoy la verdad que sí, no sé si las cabezas han venido un poco todavía dormidas de al ser la regata a la mañana, ya podemos amansar un poco los caballos, pero sí, hoy se han dejado, Aitor, ganar tercera bandera a este Orio tan superior que está marcando en la liga, no sé lo que supone para este patrón. Bueno, pues para nosotros al final vamos regata a regata a superarnos a nosotros mismos y ese es el objetivo, yo creo, de salir disfrutando de las regatas y mejorarnos y olvidarnos de los rivales que tengamos al lado. De una cosa no os podéis olvidar, que es la Concha. Mira ya la sonrisa que se te sale solo con nombrarla. Esto es un buen punch para los galipos que obviamente aspiráis a ganarla. Sí, la verdad que no, ya veníamos igual de unas regatas bastante irregulares, una bien, otra mal y tal, y esto yo creo que nos tiene que hinchar el pecho y seguir trabajando como veníamos haciendo entre semana y llegar a la Concha de la mejor forma posible. Aitor, zorionak, disfrutatu eta hurrengo euskaraz egingo dugu, Bueno, saiatuko naiz hurrengoan. Venga, hurrengo euskaraz, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bi bitartean gaur patroiik onenaren sarian 12 puntu Unase Izagirerentzat, Goikoetxea Xaguak 11, Lazkanok 10, Gondrak 9, Amunarrizek 8 eta Amunarriz lidertzan da, eta errenta izugarriarekin, Kaixabank sariaren bila, 140 puntu ditu, Xanez Jimenok 117, Gorka Aranberrik 112, Unase Izagirrek 107, eta Lazkanok 85. Eta orain, azter dezagun luze bakoitza. Lehenengoan azkarrena Getaria Ibon, Zierbena baino bat bizkorrago. Bigarrengoan Orio, Zierbenari 74 eunen atera dizkio. Hor sailkapena ikusten ari zareten bitartean, Zierbena, helmugan Getariari 3, Oriori 6, Urdaibairi 8, gero Donostiarra, Hondarribia, Lekitxarra, San Juan, Ares, azken tokitan Ondarroa, Kabo eta Kaiku. Errepasoa, luze bakoitzari, bigarrengoan esan dugu Orio, azkarrena, hirugarrengoan berriz Zierbena, 1 eta 13 Getariari, eta begira datu hau, laugarrengoan, azkarrena Zierbena, eta 32 eunen gehiago bakarrik erabilita Bermeo. Bermeo barruratz joan da, ez du egin Getariaren, bai baina, estropada eremuaren erdikaldera joan da. Azkeneko zatian, Zati horretan, ez du egin Getariaren kaleari euste hori. Kaleari euste hori. Getaria 3. alitzateke, eta Zierbenak hori 4 segundu terdi pasatxo atera dizkio azken luzea. Zailkapen nagusian, 186 puntu eta 12 garaipen Oriorentzat. Zierbena bigarren 159 eta 3 garaipen eta koskatxoa lortu du, Donostiarraren aurretik. Duela 2 estropada oker espanago Donostiarra zen bigarrena. Orain Donostiarrak 151 garaipen batekin. Urdaibai laugarren 128rekin. Gero Hondarribia, Getaria 6garren, baina Hondarribia eta Getariaren artean 4 puntu bakarri daude. Jarraian Lekitxarra, San Juan, koska handia gero, 8garrengotik 9garren gora, 23 puntu, nire zenbakiak okerrak espadira, eta gero 9garren posturako 2 puntotan dira Ondarroa eta Ares, momentuz Bizkaitarren aldekoa da hori, Kaiku urruti, 40 punturekin, eta Kabok 31. Eta garaileen urrezko minutu hori eskaini behar dizuegu, Laizter ditugu eta hemen Getariako banderaren bila.
agarra y salta. Una, dobla. Dobla y salta. Dobla y salta. Dobla y salta. Dobla. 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 Estribor. Sigue. Sigue. 10. Una. Para atrás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sigue. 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 Vale. Muestra. Bueno, Zierbenakoa badatoz, aurrez Orio pasako da, liderra, elastikoa jaso behar du Oriotarren patroiak eta badator. Orgetariarrak begira kaia. Lehen aipatu dut, Mikel, lehen emakumen txandan aipatu dut, eta orain esango dut, Donostia galtzen ari den kaia, bai, ligan esate baterako Getari ari da irabazten. Arraunketak ezin du, hau galdu. Arraunlari bat entzat, xoxa dira, bandera dira. Gertutasuna. Baina hau, herritarren gertutasun, berotasun hori ezin da galdu. Hori da, kirolariak gehien eskertzen duena eta kirolariak gehien motibatzen duena. Gaztetxoek arraunlari izan nahi dute, honegat hau ikusita. Hau ikusteko eta hau egoteko eta hau sentitzeko. Bai, baina hau, berotasun hau. Hori ere herrigintza baita, Ibo. Hoxe, izango ez da ba. Bueno, Mikel, hor zerak aztertuta, lehen esan dugu, Getariak txanda bukatu denean, banderarako zenbakiak zirela. Erreferentzia moduan azken urtetan, aldatu da, moduan. Bandera irabazten duenak, lehenbiziko txanda irabazten duenari, 55 bat segundo. Gaur Getariak aresi atera dizkionak. Bandera irabazten duenak, bigarren txandan, Hondarribia bati, esate baterako, aurten gorda, Hondarribia honi, 25 bat segundo. Eta Getariak diferentzia horixek markatu ditu, bere txandakidekiko, eta lehenbiziko txandako treniruekiko. Bazekiten hori Getariarrek, horregatik eratu dira hemen ernek, bandera lortzeko itxaropenarekin, ez da? Aizea txantxo bat mugitu da. Bai. Aizea txantxo bat mugitu da. 3,3 bigarren txandan, Getariaren txandan, eta 5,1 horrezko txandan. Gutxi da, baina badu bere zera hori. Eurenekotan ari gara erabakitzen garaipenak. Eta tene esate aldera, korrontea ere, gehiago, 3. bigarrengoan baina. Eta baita ere, Iker Zabalak gaur, rotaziotxo batzuk egin ditu, eta konparatzen badugu atzoko kuadrilarekin, eta bera bakarrik jakingo du, zein den ontzirik indartsuena. Beti ez dago harrapatzerik, eta gero bestea, gaur iruditzen zait. Lehenbiziko kale hona zen. Argi dago. Kabok, Bermeok, zera kale oso egin dut. Hor da, Getariarren posa, herritarren harrera, eta Oriotarrek jaso dute elastikoa, liderra da, eta horrekin jarraituko du Orio 186 puntu, Zierbanak 149, Donostiarra 3. tokian 151arekin, eta horrezko txandan Bermeo da 4. 128rekin. Irudia, hortxe. Herri bat, zaleak, erreko treniruaren bueltan, herriaren, gure herri hauen ADN hemen dago, itxasoan dago, Bai, kontua da, eutxegin behartzaio. Udaltzainek edo, mantentzen dituztela hor bueltan gehienak, bai, baina harrigarria, eta orain hori da, ongi etorri, beroa, merezi duten txalo sorta haundia Getariarren. Eta bien bitartean, Zierbanakoak hurbildu dira, banderaren bila Agintarien ontzira. Begira irudia, hau da Getaria, hor da, herritarren zoriona, esperantza traineruko Lazkano. Lazkano orantxe, igo da Agintarien ontzira, eta berarentzat sari sorta. Zierbena ere demoraldi oso sendoa egiten ari baita, ez?
Gaur, hirugarren bandera. Bigarren, hor sendo. Ikusten badugu demoraldia bere osotasunean, sailkapenak ez du gezurrik esaten, sailkapen nagusiak, hori horren aurkaririk zorrotzena, Galipoen trainerua da. Alkate jaunak emango dio bandera, Aritz Alberdik Zierbenakoen patroiari, Lazkanori. Urte asko egin ditu, Lazkanok, Borja Gomezen horre itzalean edo, tarteka bazituen aukerak. Txandaka ere aritu dira. Azken urtetan. Araudi aldaketa honekin, arrobikoen kupuen kontu honekin. Hori da. Apustu garbia bere aldekoa erakutsi duelako. Ordaba! Bejon deiela, zorionak. Kariako, 16. ikurrina Zierbenarentzat. Amestoitzari nagusiare bai. Eta esan dezagun oso estropada serioa egin dutela, ondo kudeatu dute egoera. Arraunketa gustatu zen, Mikel. Nolabaite Dani Perezen, nolabaiteko zera hartatik, itzaldi hartatik edo. Bai hori. Gaur, behin da berriz, antxetate fuera. Segi. Eta gero, asmatu egin dute, presioa pinganilotiz etorren, getaria batera. Ez da erreza, horri eusten jakitea, Bueno, gozatu galanta hartu dugu Azenolako bi estropada, Tolosaldearen garaipena ere ederra izan da eta nola ospatu duten, txapeldunari irabazi diote, azken jardunaldian. Eta nolabait ere ligarentzat, errikurren neutrorentzat pizgarri bat, nolabait ere arraun laguna, horio alde batera utzi, datorrenari begirare, Tolosaldeak eta Zierbenak. Hemen gaude ate joka eta gero, arraun elkarte apal bat, gora begira, eta hori ere jendearentzat oso helduleku ona da. Kirolarentzat oso mesedegarria da, Getaria maila honetan agertzea. Galiziarra kabokoak ez direla zarre joango, ez da hauek ere Zierbenara. Ez. Posidoaz eta izango dute harrera polita zalantzarik gabe. Zorionak Zierbenako herriari, Galipo guztiei, eta batzutan triste xamar eta burumakur ikusten dugun presidenteari, Herrerias jaunari ere bai, hemendi zorionak. Herrerias eta goza desatela batez ere. Eta bien bitartean, badoaz, trainerua bizkarrean hartuta, elkartearen egoitza hortxe bertan dute, 1 metro ez dira izango. Antxerria deitzen diote, Antxerria hemen Getarian. Bai. Badoaz. Zierbenakoak ere. Garaipen handi hau ospatzeko gogo galantarekin. Bueno. Iñaki Mendizabalen hitzak ere, hartu ditzatela, gogoan, beste antzi hortan. Bueno, norabideak Ibon, dida batean errepasatu behar ditugu. Bai, bueno, Bermeo bere kaletik, Donostiarra ere bai, hor pixka bat estriborraren bila joan darkaitz. Hori ere hor txenola joan den estriborrera, pixka bat, bueno, gero olatua bilatzaldera. Bermeo, begira, kandela bezala zuzen etorri da, zabalago atera da, Donostiarra Orio, eta ababorrera jodu pixka bat ondartzaldera. Aparteko ezerrez, zuzen Bermeo, Donostiarra ere bai, Oriok, hortxolaturen bat edo behar badartuta, eta Baborrera etorri, gero oso ondo begira hor nola utzi duen Ababorrera ziabogartu eta Ababorrera nola etorri den Lazkano, gero pixkanat olatu aprobetxatzeko. Ara, Bermeo zer egin duen bukaeran, galeari eutxi, olaturen bat hartuta. Donostiarra zuzen. Orio zuzen. Zierbena Baborrera eruditu zen. Zierbena ere bai. Ara. Ere kaletik amaitu du. Maniobra Bermeok egin du. Bermeo bakarrik. Eta beira, metrorik gutxien Donostiarrak. Eta kronoan 14-hogeita segundoko galerarekin. Hori esplika iezu, arraun ikusi ez duenari. Azpiko genero hori, itxasoaren indar hori. Marea biziekin eta hori ikasi egin behar da, ikusten ez den horrek duen garantzia ze tamainatakoa den. Egun ederra Eritz! Bai, beroa, Mikel, egun ederra, beroa sufritu dugu aizerik espaitu izan, baina estropada ederrak ikusi ditu gaurkoan, gainera, ikusle neutroarentzat ere albiste honak, gaurkoan liderrek ez dutelako banderak irabazi eta beraz horrek beti pizten du liga. Eta Mikel, datorren astean zer? Datorren astean berriro Galiziarako txangoa egin behar dugu, Bueu eta Aresen izango baititugu estropadak, posesu.
joaten gara, bidaia gogorra da, baina beti disfrutatzen dugu gero Galiziaz, eta beraz, hurrengo itzordua bertan Galizian antxi izango gera, bidaia ona izango dugulakoan, agur! Galiziako azken bueltan aldameneko herria ziren, auzokoak, eta oaingotan goiti bera, goita ederrak eman behar ditugu. Bueno, Ibon, sorionak etxeko arraunlariek etariarrei, naiz eta bandera ez irabazi. Sorionak tolosaldeari, arraunlagunak txapeldun dalako, Orio txapela bideratuta duelako, eta Zierbenari gaur erakutsi digulako, gai dela, hori aurre hartzeko, bandera eramateko, Orio indartsu honen aurretik. Mikel, azkar laburtuko dut. Bete-beteko arraun goiza bizitzan dugu. Bete-betekoa. Eta hau, datorrenari begira garrantzitsua iruditzen zen. Gozatu! Hemen jarraituko dugu zuei estropadak eskaintzeko prest. Gora trainero estropadak eta ondo bizi.